Bueno, bildugea gehien bat, ikasleekin ikusten dugu, pues, badirudi dena dakigula, baina gauza batzu ba, beti akatzen bat egiten dugu, edo seinaleren bat ez dugu ezagutzen, edo, eta pixka gauza guzti horiek argitzeko. Gehien bat, 30 gunea jarri dela, eta bueno, jakin dezaten gauza berri horiek zer dian. Bueno, ba, jakin gauza asko dakizkite. Ba, egia da, batzutan azpimarratu egin behar diala, jakiteaz gain ba, bete ditzaten, ez da? Baina bai, orokorrian dakizkite. Gauza berria sartzen dienean, lehen osan bezala, 30 gunea adibidez, ba, hor azpimarratu behar dira gauza berrik, eta zergaitik indian, eta pixkat horren inguruan ibiltzen gara, baina bai, badakite. Tolosan neurregatzen ari dira, bizikleta bultzatzeko, garraio publikoa bultzatzeko, aurrek bai, baina gizarteak orokorran ezagutzea alditu. Nik uste bai, nahiko goruntzoan zerbait dela, ez da, bizikletaren erabilera, geroz eta bueno, kotxen abantaia geroz eta gutxiago dira, ba, parkatzeko arazoa diala, taskoa diala, herri baten barruan, ja, nik uste geroz eta argiago dago kotxearen erabilera ba, murrizten doala. Gero herrien arteko konexioak, hemen adibidez azaltzen dugun beste gauza da, bidegorri sarea edo Tolosan edo herri bakoitzan antolatzeaz gain eskualde ikuspegi bat ematen zaiola, eskualde mailako plangintza bat eskatzen duela. Ez degula herri baten amaiera iritsi eta bizikleta sorbaldan hartu bihar, ezta? Ba, bidegorri horrek jarraipen badaukala eskualde ikuspegi horrekin. Horrelako asteetan ekintzak egiten dira, jendeak kontzientziatzeko balio dute, baina ez da aste jakin batera mugatzen. Bueno, azkenean beti esaten dugu, ez? Mundu mailako ez dakizerren eguna ospatzen denean, ba, arrisku hori daukala, edo baina azkenean da, atentzioa deitzeko egun bat edo aste bat kasu honetan, baina gero urtean zehar ba, egiten dira ba, mugikortasun mailak edo ikasleek adibidez eskolako agenda 21 proiektuaren barruan lantzen dituzte gai hauek ere bai, orduan, bueno, bai, ikusgarriagoa da aste honetan edo ekintza gehiago konzentratzen dira aste honetan, baina gero urtean zehar ere lantzen dira gai hauek bai. Hemen txikusten zaitu Triangulo plazan batzuk oinez beste biziletan zerta etorri zate? Ba, gaur da egun berezi xamarra ze aste honetan mundu mailan ba, bizikletak indaula ibiltzeko, ez kontaminatzeko hain beste eta inti dute hiru taldetan banatu eta batzuk gai hola bulta bat ematen bizikletakin. Beste egio esplikatzi dute ze sinale respetatu aian da beste batzuk argazki hauek zertako dian, no? Uxe. Gazte ezate ikasten? Ba, bizikletak nestela jumea horla bizkor da, kaskokin da argia eta txirriñakin. Eta errespetatik martza jola udaltzen hoi. Zuek baina arte errespetatzen dituzte, seinalek? Gutxi. Ba, bastante. Bizikleta erabiltzen dezute, garraio publiko erabiltzen dezute, gutxitan? Ba, nik askotan hiltzet. Bueno, eske, enaiz hemengoa, baino hiltzet bestela. Eskola egunero autobusen etortzen naiz. Ta ondo.